seguraski beti egongo dela osatzeko horregatik gure jarduna edo gudenon jarduna dela importantea eta ezinbestekoa ematen du beti azkeneko pospoloarekin ari garela zu hori mantentzen. Eta horregatik beharrezkoa dira sortzaileak, baina beharrezkoa da entzulego bat, beharrezkoa da bidea, beharrezkoa da, ez dakit ez, eskolak, hezkuntza eta halako gauzak ez. Eta guri berez ematen zaizkigu erraminta horiek, ez dute ematen askorako, ematen dute holako biziraute kit bat osatzeko eta besterik ez. Eta horregatik saria, ongetorria eta saria, baina saria beharrean behar bada sarea behar dugu osatu denon artean. Bengo ez entzun gaitzaten eta aintzat hartu gaitzaten eta han bai, baina batez ere hemen eta orain, hemen eta batez ere orain, eta orain eta etorkizunean, orain eta batez ere etorkizunean, eskerrik asko eta zure arte. Behatzak bihurritu, ean norbait ekaztu baduen, akorden inoen bat. Ta mine eman arte, zure falta izan, ez da musa